Donostia Unibertsitate Ospitaleak belauneko protesia jarri ondoren azkar sendatzeko protokoloa ezarri du, belauneko kirurgiaren gaur egungo joerak jarraituz. Helburua da, belauneko protesia jarri ondoren errekuperazio azkarragoa izatea, eta gainera hospitalizazioko denbora laburtzea eta konplikazioak gutxitzea. Hori lortzeko, hobetu egiten da ebakuntza aurreko prestaketa, egokitu egiten dira anestesia eta kirurgia teknikak, eta ebakuntza eta gero, luzaro gabe hasten da belaunaren mobilizazioa eta errehabilitazioa egiten. Lehenengo, traumatologoak kontsultan azalduko dizu ze aukera dauden zure belauneko artrosia tratatzeko. Eta ohiko tratamenduek, hau da, analgesikoek eta antiinflamatorioek, infiltrazioek, ariketek eta abarrek ez badute emaitza onik ematen, protesi artikulatu bat jartzeko aholkatuko dizu. Belaunean protesia jartzeko ebakuntza oso ohikoa da. Urtero 600 inguru egiten dira gure ospitalean. Beraz, urte askotako esperientzia dago eta normalean emaitza onak lortzen dira. Hala ere, edozein teknika kirurgikok bezala, bere arrisku eta konplikazioak izan ditzake, adibidez, infekzioa edo zurruntasun artikularra. Konplikazio horiek saihestu nahi dira azkar sendatzeko protokoloaren bidez. Ebakuntza egitea erabakitzen baduzu, traumatologoak kirurgiako itxaron zerrendan sartuko zaitu, eta hala martxan jarriko da kirurgia egiteko prestaketa prozesua. Kasu horretan, prozesuaren erizain arduradunak balorazio oso bat egingo du, zure historia klinikoa aztertuz eta zurekin telefonoz edo aurrez aurre elkarrizketatuz. Osasun arazoren bat edo arazo sozial bat duzula antzematen badu, osasun zentroak aztertu edo kontrolatu beharrekoa, bertara bidaliko zaitu. Aldez aurretik osasun zentroari azalduz, zein diren zuara deribatzeko arrazoiak. Adibidez, erretzeari uztea, pisuaren kontrola, diabetesaren kontrola edo beste edozein gaixotasun kroniko. Hori guztia, ebakuntza egiteko unera ahalik eta baldintzarik onenetan iritsi zaitezen. Ondoren, anestesiako kontsultara pasako zara. Bertan, ebakuntza aurretik egindako proben emaitzak aztertuko dira. Ebakuntza egiteko oniritzia emateko edo behar diren doikuntzak egiteko. Kasu batzuetan, ez da emango azkar sendatzeko protokoloan sartzeko agindurik. Gero, talde bilera batera deituko zaituzte. Bilera horretan, prozesua arduratzen den erizainak eta fisioterapeuta batek, ebakuntza egin aurreko zainketak azalduko dituzte, eta baita ospitalean jarraituko den prozedura ere. Azkenik, ebakuntza egin eta berehala ze ariketa egin eta makuluak nola erabili erakutsiko dute. Gero, etxean jardun beharko duzu ariketa horiek egiten eta makuluekin ibiltzen, ebakuntza ondoren dagoeneko behar bezala ikasita izan ditzazun ariketak eta makuluen erabilera. Horrela amaituko da prestaketa aldia, eta hurrengo urratsa ospitaleratzea izango da. Ospitalera ebakuntzaren egunean bertan etorri behar da, baraurik. Lehenengo, ospitalizazioko solairura eraman eta han prestatu egingo zaituzte, gero ebakuntzen gunera eramateko. Aurre anestesiako gelan, bide bat hartuko dizute eta jarraian ebakuntza gelara eramango zaituzte. Han, zure identitatea eta gauzatu beharreko prozesua egiaztatuko dituzte. Ondoren anestesia emango dizute, lehenago esan dugun bezala, azkar sendatzeko aukera emango duten teknikak erabiliz. Protesiaren modeloa eta protesi hori ezartzeko teknika ohikoak dira, baina neurri bereziak hartzen dira ebakuntza ondoren odol gutxiago galtzeko, mina hobeto kontrolatzeko eta belauna luzaro gabe mugitu ahal izateko. Behin ebakuntza amaituta, anestesia ondoko bizkortze gelara pasako zaituzte, belauna ferula bigun baten gainean flexionaturik duzula, eta ebakuntza osteko kontrola egingo zaizu berehala.
Ordu gutxiren buruan, ospitalizazioko solairura pasako zaituzte. Bertan, belauna mugitzen lagunduko dizute, aurretik ikasitako ariketak eginez. Luzaro gabe, ohetik altxatuko zara, aulkian eseriko zara, eta makuluekin ibiliko zara gero, fisioterapeuta baten begiradapean. Ospitalean 3 edo 4 egunez egon ondoren, eta eboluzioa ona bada, ospitaleko alta jasoko duzu, eta adieraziko zaizu ze sendagai hartu behar duzun, ze ariketa egin behar duzun, eta sendaketak nola egin behar dituzun, baita ze hitzordu izango dituzun ere. Alta jaso ondoren, erizain arduradunak telefonoz deituko dizu izan ditzakezun zalantzak argitzeko eta eboluzioaz galdetzeko. Hurrengo asteetan, errehabilitazio prozesuarekin jarraituko duzu. Anbulategian zauria zaindu eta puntuak kenduko dizkizute, eta ebakuntza ondoren, gutxi gorabehera hilabete batera, traumatologoak ikusiko zaitu. Protokolo honen helburua da, belauneko protesia jartzeko ebakuntzaren ostean, azkar sendatzea, ospitalean egon beharreko denbora laburra izatea eta konplikazio gutxiago izatea. Hala, zu ere gustorago izango zara.